Unitate didaktikoaren izenburua ni da. Bizitzan zehar pertsona, leku, gauza asko ezagutuko ditugu, baina jaiotzetik hil arte gurekin dagoen gauza bakarra gu geu gara. Bakoitza desberdinak gara, eta denbora aurrera joan ahala, gure gorpuzkera pentsamenduak, nahiak, emozionatzen gaituena eta bar aldatzen joango da, eta aldaketa hoietara moldatu beharko gara, momentu bakoitzean duguna maitatuz. Era honetara, gorputza abiapuntu izan da, haurreskuntzako kurrikulumarekin bat etorriz, aspektu fisikoa, gustuak eta emozioak landuko ditugu unitatean zehar, bakoitzak bere burua hobeto ezagutzeko, eta konturatu gaitezen guztiok ez garela berdinak, eta aniztasun horrek aberasten gaituela. Unitate didaktikoa 5 urteko gelan egiteko da, eta kontuan izan behar dugu klasean esku arruntak ez dituen ume bat dugula, eta batzuen irudiak oso primarioak direla, eta idazmena kopiatuz baino ez dutela egiten. Horregatik, piktogramen bidezko ariketak egitea funtsezkoa iruditzen zait, beraien lanak hobeto azaldu ahal izateko. 12 sesiotan zehar egiteko izango da. Honen helburu orokorra, bakoitzak bere burua ezagutu fisiko eta emozionalki, norberak bere kabuz eta besteen laguntzaz, bakoitzak bere gorputza maitatzen ikasteko izango da. Helburu zehatzak hauexek dira. Emozio eta sentimendu desberdinak ezagutzea eta komunikatzea, gorputzeko atalak identifikatzea eta deskribatzea, norberari ongizatea ematen dizkion ekintzak identifikatzea eta harreman interpertsonalak garatzea. Landuko ditugun zeharkako konpetentziak, elkarbizitzarako konpetentzia, norbera izateko ikasteko konpetentzia, eta hitzezko eta hitzik gabeko komunikaziorako eta komunikazio digitalerako kompetentziak izango dira. Kompetentzia espezifikoen artean, hizkuntza eta literatura komunikaziorako kompetentzia, kompetentzia sozial eta zibikoa, eta kompetentzia motorra azpimarratzen ditugu. Erabiliko ditugun materialen artean, hurrengoak nabarmentzen ditugu. Polita liburua, ispiluak, argazki kamera, kartulinak, folioak, margoak, itsasgarriak, arkatzak eta bar, arasak programa, ordenagailua, internet eta impresora. Unitate didaktiko hau aurrera eramateko, Polita izeneko liburua kontatzen hasiko gara. Bertan, sorgina, protagonista, Polita ikusten du bere burua, baina badaki denak ez direla iritzi berdinekoak. Unitatean zehar, ariketa desberdinak egingo ditugu. Hala nola, tamaina desberdinetako ispiluetan begiratu, bikoteka marraztu, plastiko erdi gogor eta errotulkiak erabiliz, deskribapenak egin, bakoitzak bere burua irudikatu, gustuko dituzten janari, hobi, konpainia eta barri buruz hitz egitea eta emozioak landu. Zer posten hauen, zer tristetu, zer egiten dut ondo egoteko? Ezagutza prozesu honen amaieran bakoitzak bere albuna egingo du, non bere pertsona agertuko da, gustatzen zaizkion gauzak, zer posten duen, zer tristetu eta zerretu, zelan ikusten duen bere burua. Gainera, klaserako emoziotegi bat prestatuko dugu, egunero zelan gauden adierazteko eta ondoan ongi izatea mantentzeko edo berreskuratzeko egin nahi dugun ekintza adierazteko. Adibidez, gaur triste nago eta besarkada bat behar dut, edo pozik nago eta dantzatu nahi dut, bakarrik edo norbaitekin. Ebaluazioari dagokionez, irakaslearen aldetik, ikasleak ebaluatzeko behaketa zuzena eta sistematikoa erabiliko du, klaseko kuadernoan beharrezkoak diren apunteak hartuz. Gainera, prozesuaren amaieran honako irizpideak neurtuko dira. Emozio desberdinak identifikatzen ditu bere pertsonan eta besteengan, deskribapenak egiten ditu xehetasunez, ongizatea bilatzen du, besteekin egokian erlazionatzen da, ariketetan gogotsu parte hartzen du eta ondo pasatzen du. Horretaz aparte, prozesua bera baloratuko da, baliagarria izan den eta hobekuntzarik edo zer sakontzeko dagoen jakiteko. Ikasleen aldetik, beraien burua autoebaluatzeko eskatuko diegu, diana baten bidez, honako irizpideak baloratuz. Nire burua oraino hobeto ezagutzen dut, nire buruarekin ongi egoteko ekintzak egiten ditut, emoziotegia zentzuz erabiltzen dut, eta besteekin elkarbanatzea gustatzen zait. Eskerrik asko eta espero gustatu izana.